Iñaki, zenbat urte daramak ja sexta munduan sartuta? Bueno, ni hasi nintzen jokatzen 7 urten Euskanian. Hasieran hasi nintzen Zumaian jokatzen. Bueno, aurrena hasi nintzen etxeko sukaldian pelota botatzen. Etxeko sukaldian, vale. Nere bi anaia jokatzen zuten eta... Anaizarrak? Bi anaizarrak. Vale. Eta aukera mantzien, bueno, probatzeko, bai etxean nire kontura eta gero zantzien, haber nahi nun frontoira jun pelota batzu botatzea. Eta poliki-poliki hasi nintzen Zumaian, eta bertan egon nintzen, 8 bat urte, 16 urten eskan arte, eskolakin pelota botatzen, da ikasten, txapelketa jokatzen, da gero ordundik guain arte, profesional maila pasan nintzen. Lehenengo urtia Italian izan nintzen. Italian bai afizio asko dago? Leheno bai zeon, gaur egun ja galdu da hori dana. Galtzen nahi da, Hori da. Eta Italitik estatu batuta junitzen, eta bertan nituen 20 bat urte. 20 urte hona izan bizitzen da dana, Bai, hori da. Bueno, iten unan zan, normalian, 9 hilabete bertan, eta gero 3 hilabete etxea etortzen zen, bertako txapelketa jokatu, eta opor batzu pasatzen. Eta, adibidez, maia haundilena nuntziok, estatu batutan zio maia gehiena? Momentu baten, bertan igual izango zen maia gehiena zeon. Guendala 20 urte eta guain hangua pixka berak agindik, ez da? Asko indu berak, han lehenengo urtetan, baseola maila oso haundila, eta urte guztian jokatzen genuen, orduan... Lan aldetik handu digabean hobeto, no? Bai, denboraldiak zian 6 hilabetetakoak, eta 6 hilabete bertzen duen ondo, jokatzen ondo, lesioi gabe, psikologikamente ere bai ondo bertzen duen, egunero jokatzen zanez, etzekasun... entrenatzeko, deskansatzeko. Entrenatzeko, buruare lasaitzeko, egon bertzen duen egun bat bai, da urrenare bai, ez? Eta azkenian bertako temporaldian niretzat rekuerdoi politxenetakoak izan diala. Eta didez, hane bai, ikusi dugu, ikusi ez, entzun gehiago, ni 35 urte askat, eta bai guain dala 40 urte, eta guain dala pixkatatzeago jundare, ze arrakastazion, ze potentzi zekanan zestak eta jendiak diru asko ditezun, horire aldatu da azkenengo urte hauetan, ez da? Bai, dudik, gabe, gainera, guain dala zuk esan desun, 40 urte, frontoietan 10.000 pertsona otezean. Eta diru asko jolastezan, jendia kanpoan otezan goguakin sartzeko, denboraldia mutxago hasian, enbede urte guztia jokatu, zian 3-4 hilabeteko denboraldiak, eta jendia goguakin gatzezan ez, da urrengo denboraldia etortzezan, da berriz jutezan frontoira ikustea, famoso asko jutezan ebai zesta ikustea, eta... Pizka zan, hemengo ez kasinoa jutia, baina antzeko zerbait bai, no? Osea, pelota bai, baina gero nola zan, etxan partiduak igual, pelotan hemen dan bezala, 22 eta partidua jolazuta, listo, han tanteuak, sistema nola jolaztezen? Sistema diferenti, antzan partido motxak, adibidez, 8 bikote zeuden, batetik 8 zenbakiakin, eta jokatzen partidua 7 puntura kiniela deitzen dana, eta lehenengo heltzezan 7 puntura, irabazlia zan, ez? Gero zen, bigarren geratzen eta hirugarrena. Eta jendiek zegan aukera apostatzeko, bai lehenen geratzen nahi, lehenengo bigarren apostatzeko aukera ezberdina zekaten da. Bertako jendiei asko gustatzen zitzaion apostu mota horiek.